Eguerdiko 12:09 dira, egunon Euskal Herria irratiko entzuleok, egunon Saloa telebistako ikus entzuleok, gaur ere San Fermintza saioa, zuzenean, Euskaldunon hiri buruzagiko bihotzetik, herri San Ferminen gunetik, o plazatik hain zuzen ere. Gaurko eguna uztailaren 9, egitarrau ofizialaren arabera, izen abizenik gabeko eguna, erran nahi baita, ez dela helduen eguna, edo txikien eguna, edo hiri senidetuen eguna. Guk bai, abizen bat jarriko diogu. Berpizkunde meteorologikoaren eguna, izan ere iragarpenen arabera, gaur eguerditik aurrera, ateri izanen dugu zerua, eta jada biharko aurreikuspenek diote, temperatura berriro gora eginen dute. Tarte honetan, ura busti da, eta tristetu da, goibeldu da pixka bat Iruñean, baina horretaz gain, gugandik oso gertu, eta Faialdean, Zidako Sibaiarekin, Alimaleko arazoak eukin dituzte, uholdeak, eta oraintxe ikusi dugu, hildako bat ere izan dela, urak harrapaturiko, urak eramandako auto baten kontura. Bueno, bada, bijoakiela, Tafaiako lagunei, anai eta RBI gure besarkadarik handiena. Nola nahi ere guk lanean segituko dugu eta festa kontatzen segituko dugu. Bertatik bertara, badakizue auzolanean eginen dugula, batetik Euskal Herria irratia, bestetik Saloa telebista, baina auzolanean ere Euskal Herria irratiko lantaldeari dagokionez, txandakatzen ari baikara lan honetan, behintzat hemen oholtzako lanari doakionez gaur txanda, bi gizon ontzat. Bai, batetik Aritz Pascual, egunon? Egunon Juan Cruz Lacasta. Hori da, eta bestetik Juan Cruz Lacasta, nire zer modu zara. Ongi, esan duzun bezala, pixkot, eguraldiarekin batera, edo goibelduta, edo ilunduta, ez dakit, kostatu zait gaur festari erritmo hartzea, Ziur naiz, unetxo bat izanen duzula, guztiok konpartitzeko, eta gara, zer erabaki, azkenean, jakin gabe suspenditzen zela, erabaki genuen, Peñan bertan geratuko ginela, eta egin genuen kale. Ibili ginen txarangarekin eta pankartarekin batetik bestera. Hori izan izen atzoko momentiko arraroena unetxoa. Gure kuadrilan 3 joan ziren zen ikusgarria, geratu ziren, edo goiko armailetan, ez alde barruko bideetan eta dugu, beraz, beste ikuspegi bat izaten alda. Joandako lagun asko, eskatu ziren. Atera, mesez, utzi guztue. Gainera, zaranga daukagu, dugula zenketarik eta da horrek hausnarketa ere baia zabaltzen du. Eta gero ere, erronka bota genuen, atzo, ez da, bazetorren euritea, bagenekien dioten, oso erraza da euraldi honarekin aritzea. Euritea datorrela erik meritua. Eta sare sozialetan Alimaleko arrakasta izan du bideo batek, horretan ikusten dira bi birigarro, esanen dugu, bi mutil gazte, bi mutil tzar gazte, hola handi, samarrak hor niza kafetegiaren atoan, akuaplanin egiten, ez dakit, hola, korrika egiten aurreraka, eta salto egiten igerilekura nola, ez da? Eta gero, lera balira bezala irristatzen, ez da? Mogipogarrekin balutela mala, baina tablarik gabe, beren gorputzarekin. Hor, atxiki genion testu bat, Bertolt Brechtena, Twitterren, badira gizonak San Ferminetan egun batean parranda egiten dutenak eta onak dira, badira gizonak San Ferminetan egun askotan egiten dutena parrandan eta oso onak dira, baina badira San Ferminetan egun guzietan parranda egiten duten gizonak. Horiek dira ezinbestekoak, Bertolt Brecht, ez da? Hola, parafraseatuz. Euskal postureak ere bai hartu zuen bideo bat, zenta pasaren astean San Juanetan Hernanin olako bideo bat ere bai ikusi genuen eta Euskal postureak ere bai ikusi. Erantzuna. Iruñan ere bai Euskal postura egiten da. Kirol nazionala. Kirol nazionala ezoten bihurtuko. Hori da. Bueno, tira, nik unetzarra hautatu behar izan ezkero, eta unetzarra diote ez unetxoa, atzo 10 zentimetroko duan egin
unekoa. Eta eginen dizut, 10 zentimetrokoa, bai, hori izan zidate larrialdietan. Adarkada serioa da. Bai, emanen dizkizu tiru aukera. Bai. Badakizu nola zeuden, ezkara belaunaldi berekoa, baina biok haurtzaroan ezagutu genituen liburuska gorri batzu, hauta ezazu zure abentura, eta hor salto egiten altzen nuen orrialde batetik bestera. 72. orrialdera nahi baduzu tunelean sartu. Orduan, hiru aukera. Atzo, Zebada Gago ganadutegiko entzierroan parte hartu nuen eta telebistak unea hartu espazuen ere, adardun horietako bate, kolpea eman zidan, ziztada egin zidan, adarkada eman zidan buruan, eta horrek eragin zidan 10 zentimetroko zauri hori. Beste aukera bat, argak arrotxapean egin zuen, gu bagindoa zen parraken ere horretatik, aurrekin, lagunekin, ikusi genuen txakur txiki bat, ez katutxo bat, erortzen zela argara, neure buruan bota nuen ibaira, hartu nuen katua, baina gero ateratzerakoan zuhaitz baten adar baten kontra jo nuen, eta hor adarkada pairatu nuen. Eta hirugarren aukera, hain zuzen ere barraketatik bueltan gure alabarekin, bere lagunekin, arrotxapeko kuadriarekin egon eta gero euripean eta neko desastre, ohatzera joan, ohatzean sartu, oraindik bero genuen etxea, zabaldu genituen leioak, leio horren horrietako bat geratzen zen gure mesanotxearen gainean, eta altxatu nintzenean komunera joateko sekulako kolpe hartu nuen leioaren horriaren kontra, eta 10 zentimetroko zauria egin nuen buruan. Zauriarena egiazkoa da. Zauriarena egiazkoa da. Zin hautatzen duzu? Zebada Gagorena, bai, argita garbi, eta horrek epika puntutxo hori ere bai ematen dio, eta sanferminerismo pizko bat ere bai ematen diolako. Baina, entzulek erabaki dezatela zinde. Izan ginen larrialdietara joan ginen San Martin osasun etxera, hemendi besarkada bero bat antziren langilei, horietako bat sarreran hartatu gintuena Euskalduna, eta gero barruan zeuden sendagileak eta erizainak oso jatorrak. Krudel samarrak ere bai, txiste krudelen bat egin ziguten, baina oso eraginkorrak eta oso giro humorearekin hartu beharrekoa, zolako 10 zentimetroko oso azkar, jarri dizkiute 10 grapa. 10 grapa, 10 zentimetro. Bata bestearen 11 grapa azkenean. Bai, bata bestearen atzetik. Egin zen ezaken, atzo entzierroan zauritutako batek egin zuen bezala, ez ni etxera nijoa, ez dut behar. Ez da pentsatu ere. Bueno, unetxoa, sumarioa egin beharko dugu, arrapalazan ere, luzegia kontuarek. Beraz, esanen dugu, Itziar Gomez zinegotzia ukiko dugula. Horixe bera, gero musika zuzenean izanen dugu, izan ere gurean izanen da, Fermin Valentzia aurten Txupin Etxepare saria jaso baitu. Gero, ez ditugu kantuan entzune, baina hiru abeslari trebe, bertsolari trebe izanen ditugu gurean, Julio Soto, Jon Maia eta honintzen beita. Bai, eta gero, zuzenean, badakizue egun hauetan ibilkari ere bai bagabiltzala Iruñan barna, zaldiko maldiko elkartera joanen gara, antze, Loitzunek kontatuko dugu, Loitzune Amatrea lankideak kontatuko dugu, ezakita urten atunjana eginen duten, edo zer eginen duten, atunjana bertan bera, utzi dute. Bertan bera, bai, horregatik. Baina txokora horbilduko gura, bai. Zertaz ari diren. Leku aparta da, bermuta hartzeko, eta entzuten ere, bermutarekin lotura duen musika talde baten emanaldia gozatuko dugu zuzenean, Marianitos Blai. Ongertuta Marianitos Blai, hain zuzen gaur gainera, hemen herri San Ferminen gunean, ari taldea, izanen baita entzierroare bai, izanen dugu izpide hemen San Fermintza saio honetan, gaurkoan entzierro korredore bat etorko izagoigu, Joanes Asurmendi etorriko zaigu honat, gaurko entzierro azkar horretan zer gertatu den kontatzera. Eta gero, sexu indarkeriaz ere mintzatuko gara, atzo Zaloa Basaberekin izan ginen, Iruñeko udaleko berdintasun teknikariarekin, eta ark esan zigun, orain arte, eraso larririk ez dela izan, eraso aipagarririk ez dela izan. Gaur, beste aditu bat izanen dugu gurekin, Nafarroako Unibertsitate Publikoko Loizune Zuloaga ikerlaria, ark ikertu zituen San Ferminak, eta alderatu zituen beste festa hainbatekin, eta atera zuten ondorioa, bada hemen gehiago salatzen dela, kontzientzia handiagoa dagoela, baina ez dagoela eraso gehiago. Eta amaitzeko aipatuko dugu, duguna dantza taldeko kide bat izanen dugula gurekin. Horixe bera, Aritzi baina izanen da bertan, hain zuzen egun hauetan bestelako programa alternatiboak ezagutzen ari gara, duguna dantza taldeak ere bai, beren programa alternatiboa badute, baita ere beren emankizunak eta dantzaldiak, beraz areekin solastuko gara, duguna dantzataldearen programazioaz. Eta katakraken ere izanen gara, Black Fermin izeneko egitarauaz mintzatzeko. Hori guzia daukagu, egitarau ofizialari eta bestelakoei alako aipamen jabur bat. Gaur, gazteentzat, nerabeentzat, aipatuko dugu Foruen plazan, DJ Churru, nola da? Churru, ez da? Churru, rubio bat, ez da? Surflari txurako bat. Bai, ez dut ezagutzen egin. Gaztea katean ibiltzen da. Eskerrik asko gazteen taldetik atera nauzulako jadanik. Hemen, herri San Ferminen gunean, esan behar dago,
aipatutako Marianitos Blai taldeaz gain, odolkiak ordainetan, izen ona, eta kaleko urdanga taldeak izanen dira. Jarkorea izanen dugu gaur, jarkorea eta rokabilia ere bai, izanen dugu gaur beraz hemen herri Sanferminen gune honetan. Izen jartzaile onak daude, uste dut beste gune batean jobe hartzutela Josu Jon Imas taldekoek, eta hori ere asko gustatzen zait, izena. Bai, musika egiaren aitortzeko ez du horren beste kontrolatzen. Bueno, tira bada, egin dugu egin beharrekoa, sarreran promopisko bat, agurtu ezaket ez. Gaur ere bai, bakizue programa alternatiboak ere bai haunitz daudela, gaur irrintzipenean karaokea izanen da, arratsalde guztian. Karaoke arriskutxo hietakoa, bakizue, arratsaldeko seietan norbaiti bazkaria luzatzen baldin bazaio, mikro hartzeko ausardi hartuko du. Ezaguzu zera bestuko duzu. Ni nago Rafaela Carra edo Julio Iglesiasen artean. Nik garai batean beti abesten nuen Sabinaren y nos dieron las 10. Baina hori oso zarkituta geratu zait, berritu beharko nuke. Rafaela Carraren para hacer bien el amor hay que venir a Euskadi Sur, asko gustatzen zait. Explota mezploni naiz, hori Gabilanek abesten zuen horrela, bertsioa berea da eta ez nirea, baina asko gustatzen zitzaidan bertsio hori. Bueno, esan bezala, sarrera egin dugu, jarraian indikatibo bat, horren ondotik, zinegotzi bat izanen dugu gurekin, hain zuzen ere, geroa bai alderdiko, koalizioko Itziar Gomez Anderea. Itzeman bezala, hemen segitzen dugu, Sanfermintza saioa egiten, plazatik herri Sanferminen gunetik, zuzenean festa bertatik bertara kontatzen. Eta itzeman bezala, gure alboan daukagu, zinegotzi bat Itziar Gomez Andrea, gero bai koaliziokoa, hain zuzen ere, egunon Itziar? Eguerdion, kaixo. Bueno, hemen ari ginen elkarri kontatzen gure zaurien berri. Nire egiazkoa da, ikusi duzu, etzela literatura, etzela lizentzia, kazetaritza lizentzia bat. Grapak hor biztan daude. Bueno, bintzat ez diate zuritu burua eta hor badaukago bantaia bat, estetikoki ez dela horren gaizki geratu. Eta hau serioagoa da, nek galdetu nahi nizun, ea zer moduz dauzkazun, badakit ubelduren bat bazenuela besoan, badakizu entzule Jaun Andere Maiteo zein den kontua, uztailaren 6an, txupinazoan, ahalegina ikurrintxo bat ateratzeko, udaletxeko balkoietako batera, hor udaltzainen esku hartze bortitza, eta horren ondorioz Itziar, zer moduz zaude? Ongi, ubeldura nagusia, nik uste dut barrukoa dela, ez? Zen oso bortitza eta batez ere onartezina jaso genuen tratua udaltzainen partetik. Hor, gogorra izanen da, irenstea, ikustean bera, korporazio edo udalbatza kide batek agintzen diela udaltzainei, hain zuzen ere, orain oso gutxira arte, zure aginduetara egondako udaltzainei zu horrela tratatzeko, eta ala tratatzen zaituztela, eta indarkeria darabiltela, berriz diot, udalbatza kide baten kontra, eta horren gutxira arte, haien burua izandakoaren kontra, hori oso gogorra da. Oso gogorra eta niretzat pertsonalki oso gogorra. Zen, txupinazoen minutu, ez dakit 2 minutu aurretik, udaltzaingoekin ari nintzela lasai hizketan, oso ezagunak dira, tratu handia izan dut haiekin, eta gogorrena izan zen, balkoia zabaldu zutenean, egin zuten lehenengo gauza izan zen, haiek balkoia okupatzea gu ezateratzeko. Ez bakarrik kontatzen dena ez dakit ikurrina ezateratzeko, baizik eta fizikoki gu ezateratzeko. Eta hori izan zen lehenengo momentutik, mesedez kitatedei, tekatede, hau da gure eskubide osoa. Ongi dago pelikula kontatzea gutxera, atzo Amaia Izkorekin, EH Bilduko zinegotziarekin mintzatu ginen, osa dezagun pixka, bakoitzaren ikuspegiarekin izan ere, Amaia bazegoen iskin batean, zu beste batean, hori da, lehendabiziko kontua da, iristen dela unea urtero bezala, ez da, zabaltze dituzte ateak, eta ordan alderdi bakoitzak hartzen du bere balkoia, hori aldez aurretik erabakita dago, bakoitzan ora irtengo den, eta zuek aurkitzen duzuena da, zuen balkoietan, udaltzaingoa dagoela. 3 udaltzaingo. 3 udaltzain eta zabaltzen dutenean normalean zabaltzen dute eta ateratzen gara gu, eta egin zutena izan zen balkoia zabaldu eta haiek atera gaina guri begira. Eske oso irudi horiek ez plazara begira, guri begira oztopatzeko, ez, gure irteera. Eta, hor lortu genuen, batez denik eskatu nien mesedez kentzeko, atera nahi nuela, eta ja behin aterata, ez dakit nola, eta nork atera zuen ikurrina, ez egoen hitz eginda, ni ez nintzen joan ikurrina ateratzera,
ez, esan duten moduan, baina bai ikusi dituela nire inguruan, erabat inguratuta besarkadaz, ez? Eta, karo, goera horretan zer egiten duzu? Pues heltzen diozu, eta esaten diezu, hortik ez zarela mugituko. Eta nik esaten nien behin eta berriro, no me vais a mover, eta gaina, ez zindizela zuen. Bideoetan eta entzuten da, bai. Eta hori oso gogorra, eta, karo, hor ja azten da, ez, zarandeo hori, bueno, tirabira, esan duguna, ez? Bueno, aipatu beharra dago, zuk duela gutxi, eskumoturrean min hartu zenuela, utxita auki zenuen, eta hortik tiraka, gogor samarra. Eta gero, pues, Maider ikustea, ez, nire ondoan makurtuta, oiuka, eta etzegoela modurik horri, ez, bukaera mateko, mesedez kendu, eta oso gogorra, benetan gainera, era gauza niretzat larriena da korporatiboen artean edo zinegotzion artea olako jarrerak onartzea, ez? Zure kideen kontrako jarrera, hori gogorra benetan. Nik ez da, niri dagokidan balorazioak egitea, baina ikuspegineko objektiboa da, erakundea baliatzen ari dira, erakundearen menpe dagoen polizia baliatzen ari dira, besteen ordezkaritza ikustezin bihurtzeko edo estaltzeko, ez da? Hori da, ez, eta gainera, pertsonalki, ez, ja nire galdetzen didazula ikustea nola Navarra Sumako hain zuzen ere, zinegotzi delegatua nire ardura hartu berria, ez? Zure ordezkoa. Hartu nire ordezkoa. Eta esaten duzu, bueno, haiek nola edo ala hartu zuten gero, ja, lortu zutenean udaltzainen bitartez hortik desagertzea, haiek okupatzea, haiek homenajetzea edo ez dakit irudi horiek, ez, ikusi dituzuen irudi horiek, eta gainean nik esaten nion zuzenean, mesedez hau onartezina da, gelditu, eta esaten duzu zer da, irudikatu nahi duten iria edo iri eredua, ez? Haiena bakarrik, haiek bakarrik balkoietan. Bai, kontzepzioa bizikidetzarena nahikoa berezia, ez da? Suntxituta. Ez zaituztegu ikusi nahi. Hori da, suntxituta, ez? Ez da bakarrik ikurrina bai, ikurrina ez, baizik eta hortik desagertaraztea, nola edo ala, gaina hori, tratu txarroiek jasan da. Eta nik esaten nuena, Juan, esaten nuena, ikurrina, historikoki, balkoi horretan jarri da, betidanik, osea, balduz, alkatea izan zenetik, nola edo ala modu ofizioso batean, ez? Bueno... Bai, hori da bat, eta gero da, biztanleriaren 30%, 40%, ez da izen bat izanen den, baina propiotzat du ikur hori. Zuri ez zaizu gustatzen, baina kontua da, bizikidetza demokratikoa da, onartzea bestearen ikurrak, ez zuk erabakitzea besteon ikurrak zeintzu diren, edo ez zaizkizuen ez gustatzen ez ikustea, ez da? Bizikidetza horretan datza, eta adierazpen askatasuna ere hor dago, ez da? Bizikidetzaren funtzea zein da, onartzea denok eta denon eskubideak berdinak daudela, onartzea Iruña anitza dela, plurala, eta nik uste dut azken lago urte hauetan olako irudia, olako Iruña aurrera atera dugu, eta nik uste dut hor dagoela eredua, eta hor dago proiektu, ez denon proiektua ateratzeko eskubidea, errespetu osoz. Amaia Izko KH Bilduko zinegotziak atzo aurreratu zigun, haiek salaketa aurkeztuko dutela, irakurri dugu prentsan, zinegotzien aurkako bai EH Bilduko eta bai geroa baiko, ez da izehazki ze zinegotziren aurkako salaketak ere aurkeztuko dituztela bestaldetik, nola ikuste duzu? Bueno, entzun dudana ez, parte medikoaren bitartez salaketa jartzen dutela. Nik egia esan eskatu dudana ja, eta eskatuko dudana hemendik aurrera izango da batez ere ardura politikoak erakizun politikoak zen azkenean hor badago orden zehatz bat, jakin nahi dugu zein izan den orden hori, nork eman du, eta noraino, ez, ailegatu altziren, edo noraino ailegatu aldiren udaltzaingoak bera, ez, zen hori, non dago muga, non dago muga, eta gero non dago oinarria. Esan dut, zelegeren arabera agintzen alduzuzuk zinegotziak horrela tratatzea, esan dut, aintzat hartuz,
askoz jota atzo Amaia Aizko legelaria denez, ark zioen ez da, askoz jota isun bat jartzen aldizute ikur bat erakusteagatik. Baina izena zergatik, ez inon ez du jartzen. Edo kalean gertatu zena, atxiki zituzten 150 ikurrin txiki, tamaina txikikoak, zelegeren arabera, bandera hori legezkoa da, orduan zuk zergatik, zeren arabera nola, nik uste dut nahiko bitxia dela kontua. Zer eragin eduki dezake honek guziak legealdian? Pereza handia, ez? Batez ere, biziti izan ditugun urte hauetan momentuak, aurrera pauso handia izan da Iruña honetan, ez? Elkarbidetzarako bidean, ez? Onarpen horretan, ez? Zenolako Iruña osatzen dugun denon artean, eta hau, aperitiboa besterik ez da izan. Imaginatzen dugu, ez bakarrik urrengo San Fermietan aurkituko duguna, baizik eta egunez egun, egun gutxi hauetan ikusi dugu guk egindako lanari askori kendu diote edo atzera eraman dutela guk egindako gauzak importanteak, adibidez, oso gauza normalak, ez? Udalde polibiziz deitzen ditugu, ez? Hori haurreskoletako plazak, berriz privatizaziorako bidean, ezakit, badira amabilizazio kontua dena atzera. Ez da erraza. Azken kontu bat, ez baitugu aipatu, denboraldetik gaizki gabiltza, baina aipatu nahi genuen ere prozesioa, Kuria kaleko giroa, horri izandakoak nola ikusi zenituen zuk? Ez bakarrik Kuria kalean, baizik eta ibilbide osoan, txaloak eta oiuak, eta horretako gaude, ez? Jasotzeko bai txaloak, bai oiuak, eta muga hor guk oso argi daukagu, ez? Integridade fisikoa denona, 27 zinegotzien integridade fisikoa bai hor, eta bai udaletxean zeian jaso ez genuen moduan. Ederki badaitzia, Gomez, asko eskertze dizugu bisita, ongi segi, sarri arte ongi pasa, alde minean, ez da, ongi ere pasa beharko dugu. Bai, hori ziurtatuta dago San Ferminetan. Ongi pasa eta zaindu buru hori. Bai, saiatuko gara. Eta eguerdiko ordu batak izateko 25 minutu falta direnean, hementxe jarraitzen dugu zuzenean O plazatik San Fermintza saioan Euskal Herria Irratia eta Saloa Telebistaren artean elkarrekin egiten dugun saio honetan, eta jadanik gure ondoan eserita baditugu gaurko bestelako protagonistak. Eguerdion, Odei García de Azilu. Eguerdion, Aritz Pascual. Eta horrengo izena seguronik guztiok ezagutuko duzu, Fermi Valentzia. Eguerdion eta hore, gurekin. Eguerdion, bai. Eta zergatekan, etorri dira, gureira gaur esango duzue, Odei eta batez ere Fermin Valentzia. Fermin Valentzia, evidentemente, abestera ere bai etorri da, baina gurekin Odei etorri da, hain zuzen, Txupin Etxepare sariaz solastera. Aurten hain zuzen, Fermin Valentzia jaso baitu saria. Txupin Etxepare saria duela zenbait urte, Peinen aldetik eta sortutakoa, eta baita elkarte memorialistek sortutakoa, nondikan jaiotzen da sari hau emateko ideia, Odei? Hori duela urte batzuk, bildu ginen autobusea memoriarekin, Peinen federakuntza, eta ikusi genuen elkarrekin egin genezakela urtero omenalditxo bat, bai jaia, bai San Ferminak eta bai memoria historikoa, eta uztartu nola bait, eta aldarrikatu, eta kalean ipini, eta hortan gabiltza 4-5 urte, ez dakit, orain ez dakit urte bat urte da ematen, baina. Arrabatu zaitugu lehendabiziko galderan, ongi? Ongi, Odei? Aizu, galdetuko dizut, nortzen Etxepare, nortzen Juanito Etxepare? Juanito Etxepare dakigunez zen kale nagusiko estankero bat, hortan ez dauzu rapatuko rapatuko. Eta dakigunez izan zen txupinazoa botatzen hasi zen lehenbiziko pertsona. Eta egiten zuen modu herrikoi batetan, hor kalean bertan, jendearekin. Eta gainera Juanito Etxepare ezkertiarra zen, errepublikanoa, eta 36an altxamenduarekin Juanito desagertu zen. Desagertu egin zen. Eta gero txupinazoa nolabait lapurtu edo bere ganatu nahi izan zuen, ez? Hori da, eta hasi ziren gero falangistek gazteluen barantzatik botatzen. Eta esaten eurena zela, hori
Eta baino ez, orduan ere jarri nahi izan genuen bere izena mahai gainean, gogoratzeko bera izan zela lehenbizikoa, eta gainera nola egiten zuen, jende artean, eta hori modu herrikoi batetan. Aurrek urteetan, eta zein da saria ematerako orduan bilatzen duzuten profila, memoria eta Iruñako peinen artean? Ba hori da, nolabait jaiarekin eta aldarrikapenarekin zerikusia izan dituzten, bai pertsonak edo kolektiboak, ez? Orain buru da torkit, San Fermin 78 eman genion iaz, gainera 40. urte urrena zen, negotziei eman genien, La Beleta Peñari, eta bar. Hori, beti aldarrikapen politikoak edo aldarrikapen historikoak eta jaiarekin zerikusia duten. Eta aurten erran moduan, Fermin Valentziak jasoko du. Zergatik, Fermin Valentzia? Ez dakit bere aurrean egonda esan daiteken guztia, edo? Impresioa dut uru baina. Ez dut uste gehiagia saldu behar denik zergatik ematen zein Fermin Valentzia, denok ezagutzen dugu Fermin Valentzia, denok ezagututako kantari bat, eta beti bere kantak aldarrikapenarekin zerikusia izan dute, eta jaietan oso presente egon dena. Zenbat urte kantatu duzu Amalauean, Fermin, Arranon, zenbat urte sortziko omenaldian. Bai, asko. Eta memoriaren soinu bandare bai izan da, ez? Memoria historikoan eta berreskupenaren soinu bandare bai izan da. Dudi gabe. Nik beti kantatu izan dut etxean bere kantak, en el Alto de Loiti, eta bar. Maravilla, esta pastora, eta bar, bai. Bai. Osa, nik nire kasuan nahi bez, esango nuke, Fermin Valentzia eta memoria historikoa nire kasuan oso present daudela, elkarrekin batez ere. Fermin, nola hartu duzu saria? Pozik, saria jasotzerako orduan. Oso pozinago, bai, joder. Peñas partetik, joder, da la hostia. Bueno, nik uste egin dezakegun honena da, Juan Cruz, ez dakite pres gauden, abesteko, musika entzungo dugu, Ferminek ekarri dugu gitarra, ez dakit odei akordioa ekarri duzun. Aztu dut. Begira eskatu genizula, ez, akordioa ekartzea. Bateriari gabe. Ez duzu kargatu gaur gauean. Bueno, hortxe, badaukagu ja gitarra prest, Fermin hartuko diogu Euskal Herri Herriko mikroa. Eta jarraia musika zuzenean hemen, Oplazatik, Herri San Ferminen gune honetatik, San Fermintza saioan, Fermin Valentzia. Krabelin gorri bazara gure bihotzean loratu zana zuri beltzar gaskia zuz grabatua are asko ekaitza are asko hitza zigor gabe errudunak noiz justizia herria Abelin gorri bazara gure bihotzean loratu zana maite zenuen iriak nahi du zure oroitarria baina batez ere maitia zure irria maite zenuen iriak nahi du zure oroitarria baina batez ere maitia zure irria 8 de julio Germán libertad contra sus balas querían los asesinos
matar la aurora anunciada. Mira tu gente, Germán, herida pero alentada. El día de tu soñar vendrán a tocar las dianas para plantar tu sonrisa en las calles liberadas. Belín, gorri, bazara, gure bihotzean loratu zana. Maite zenuen hiriak, nahi dut zure oroitarria, baina batez ere maitia zure irria. Maite zenuen hiriak, nahi dut zure oroitarria, baina batez ere maitia zure irria. Txalo bero bat, Fermin Valentzia. Zuzenean hementxe, Euskal Herria Irratiaren sintonia no plazatik, San Fermintza saioan, eskerrik asko Fermin, eskerrik asko dei gurean izateagatik. Eskerrik asko zuei. Zaindu eztarri hori, mesedez. Eta jarraian eduki gehiago hementxe San Fermintza saioan, jarraian protagonista gehiago, baina aurretik, irrintzi dorretik, indikatibo eta musika bizko bat. Eta jarraian hementxe San Fermintza saioan jarraitzen dugu Euskal Herria Irratiaren sintonian eta baditugu gurekin jadanik eserita, gure bi hurrengo gonbidatuak. Esan behar da izuen, ni iaia izututa nabil elkarrizketa honetara, olako bi monstruen ondoan egotea, benetan beldurra eta izua jartzen delako. Honintzen baita, eskerrik asko gurekin egoteagatik eta guardion. Plazer handi bat, Euskal Herria Irratian estreinatzea. Eskerrik asko. Estreinatzea? Ez zara bainere gongurea? Nik uste dute telefonoz politika garaian zerbait bai, baina zuekin aurrez aurre egon gabean nintzen. Ba, begira, ongi etorriak eta eskerrik gurean izatagatik, batez ere San Ferminetan, gurekin izatagatik. Eta gurekin ere bai badaukago, eta gainera zapi berde bat jarrita. Jon Maia, bertsolaria, jadanik, erabat integratua, fagozitatuta dituzte ez, Launika Peñakoek. Ba bai, lehenguan esan zidaten, zapi honekin irundar gehienen gainetik nagola, ja. Ba, ez da. Esan nun, bai, zuetako bat gehiago eta ez, bat gehiago ez. Ia denen gainetik zaude, ja. Eta ez da kasualitatea, ez? Gainera Launikaren zapia gaur jantzita etortzea, izan ere, bertso saio berezia daukazue Launika Peñak antolatuta. Balkoitik balkoirako bertso saioa, konta iguzue, Jon, nolakoa da saio hori? Balkoirik balkoikoa. Berezia izaten da, ez da? Jarauta kalea berez estua ere badenez, balkoietan egonarren hurbiltasun nahikoa sentitzen dugu kantatzeko, eta, bueno, Launikakoek urteak daramatzate bertso saio hori antolatzen, alegin hori egiten, eta badago jende bat, ja, gordeta daukana San Ferminen barruan eguerdi hori, eta guretzat, polita izaten da, desberdina. Tarteka horrelako gauzak egin behar dira, ez da, egunerokotik ateratzeko. Bai, nik uste baiet, ez? Gainera giro berezia sortzen da, hortxe bermu garaian izaten da, bermu orduan, beraz jendeak gogokin, ez? Izaten da, bertsoak entzuteko. Bai, beti elkartzen da jende horrazpian, eta esan duzu bezala Marianitoarekin, edo ardo batekin, edo kaina batekin, eta oso perspektiba polita da, hor jarautan, ez da, eta ja gainera publiko nahiko fidela dago. Ia urtero etortzen den jendea, bueno, beti bertsolari berdinak ez gara, baina joaten tokatzen zaigunean, gaur bezala, gaurko hirukotea lehenago ere izan gera hor, ikusten dugu ja publiko bat dagola eta giro bat, eta ja San Ferminetako zita txiki bitxi hoietako bat bihurtu da, ez da? Bueno, bakizue San Ferminetan gauza bat bi urtetan errepikatzen baldin badaia tradizioa deitzen digogula, ez da? Orduan ja,
zuek bertsosaio tradizionala egingo duzu, ez? Balkoitako bertsosaio tradizionala egin duzu. Jon Maiak esan du hirukote izanen direla, baina ez zoratu, falta zaigu hirugarrena hementxe dator, Julio Soto, esertzera dator, berandu zetorren. Norbaitek itzi behar du berandu, ezta? Bai. San Fermitan badakigu gauzak zailagoa direla mugitzeko, etxetik altxatzeko, oetik altxatzeko, ez dakit Julio, gaur harrapatu zaitu zezenak edo zergatikan, ez? Kaixo, egun honta barkatu. Bai, ez lasai. Tardantzagatik ez, ohituraz zaldi zurira joan naiz eta han nengoela konturatu naiz hori etzela gaurko zitatoki eta, bueno, pixkat, bizkarra izarritutan ator. Bueno, nor daki datorren urtean berriz ere zaldi zurian egongo tegaren, zenta badakizu herri San Ferminen gune hau Enrique Maia alkateak ez du oso gustoko momentuz. Aizuek galdetu barri zuen, balkoitik balkoirako saio hauek, zenolako dinamika izatute? Gaiak aurrez prestatuta ekartzen dituzue, edo San Fermina bezala espontaneoa dira eta jendeak kaletik oiukatzen dizkizu, abestu hau! Bueno, guk aurretiz ez dugu ia inoiz ezer prestatzen, aukera daukagunean ere ez. Eta gaur, bueno, bai, saioaren aurretik komentatuko dugu zerbait gainetik, nondik joan gaitezke, baina gero gehiena espontaneoa eta improvisatua izango da. Bai, formulagatik aurretik hitz egin behar da pixka bat, ze doinutan kantatu edo nork eramaten duen pixka bat saioa, ze ez gaude elkarren ondoan, ohiko bertso saio baten bezala, eta ezin dugu elkarrekin hitz egin saioan zehar, orduan aurretik pixka bat bai hitz egin behar dela, nola eraman saioa, ez da, baina gero gaiak, hombre, aktualidadea diren gaiak, nire abizena duen alkatearen adibidez, edo Tafaiakoa, ez da, atzoko gertakizunak, eta olako gauza beti presente egoten dira, seguretzat heldulekua dira, eta gainera jendearen burutan dauden gaia dira. Ez dakit, San Ferminetako gaiak ere bai aldatzen joan ote diren urteen poderioz, eta San Ferminetako soinu bandak orain arte maestro Zurria zen doinuak zeukaten eta letrek zeukaten, ez? Aldeanikoa, entzierroa, ez dakit zuek bertxotan bestelako gai batzuk sartzen dituzuen, Julio? Bueno, gu ere ez gara hain originalak izaten, baina egia da, Jonek esan duen bezala gaurkotasunari lotutako gaiak ere tratatzen dituela bersolariak, orduan beti egoten da zerbait aipagai San Fermin oro, aurten ere badaude iaz ez zeuden aipatzeko moduko gauzak, eta hurrengo urten ere egongo dira gaur aipatu ezingo ditugunak, ez direlako existitzen oraindik. Baina gero egia da, Iruñako San Ferminek beti zapigorri eta galtza zuri, entzierro, eta nahiko tipikoak direla, askotan bersotan ere errepikatzen diren gaiak izaten dira, baina beti ere bersoa beti da berria eta beti da diferentea, orduan, bueno, bentaja dugu hortan. Esan dugu gaur balkoitik balkoirako saioa daukazutela, alanda guztiz ere azkeneko urteotan ere bai, aldaketaren urteotan esanen genuke, bestelako espazio bat sortu zen bertsolaritzarenzako, ez? Sarasate pasealekuan, ez dakit horrek bertsolaritzarentzako ere bai zer suposatu duen, olako gune bat irekiagoa, zabala, ondia, eukitzeak Iruñaren erdigunean. Asko suposatu du, ez bakarri bertsolaritzarentzat, euskararentzat ere bai ziurrenez, ez da, hiri guztian ikusten den leku bat zentrikoa jendea pasatzen dena, eta hor presentzia izatea euskarak, eta euskarere lotuta, gure kasuan bertsolaritzak hori garrantzitsua da guztiontzat, Euskal Herri euskaldunean sinisten dugun guztiontzat, eta bertsolari bezala beti da atsegina Euskal Herriko hiriburuan gune printzipal edo zentral batean kantatzea. Pena bat izan zen atzo, uste dut suspenditu egin behar izan zela saioa. Julio, ez zu zinen atzo programatuta, ez dakit euri jasartean edo ibili zinen edo suspenditu zen bertan bera geratu zen? Bueno, hangeun dela erabaki genuen denon artean, ez zela berso saiorik egiteko modurik, ez zegoen, sekulako euri jasa zetorren goitik, eta, bueno, argiztapen teknikoak ere, arazoak ikusten zituen, horrelakotan bakizu dozen txispazo, baina, bestela ere, ez zegoen egiterik, eta pena, bereziki pena izan zen atzokoa, lehen aipatu duzuen moduan, Sarasate pasealekura ekarri dugu berso saioa, orain dela, urte gutxi aldaketaren gobernuarekin etorri ginen gu ona, orain arte urtetan abestu dugu bazar batean, eta ni, Iruñar bezala, Iruñar bersolari bezala, sekula baluarten kantatu gabean nago, sekula gaiarren kantatu gabean nago, sekula nago, berso saio bat
ospatuz Gaztelu plazan kantatzekoa, eta Sarasate pasailekoan, orain dela 2 urte kantatzeko suertea izan nuen, eta aurten ere berriz, pentsa iruñar batentzako zer den, nolabait birjintasun hortan, plaza birgin hortan oraindik ere, kantatzea pena izugarria izan zen atzokoa, eta kezkaz bueltatu ginen ez atzo eginez genurako, baizik eta bildurrez hurrengo urtean ez dute gaituzten berriz ere zokoratuko ez genuke nahi eta ez da dila izan. Ez dakit, San Fermin hauetan giroan somatzen den asko txoko unitzetan entzuten ari delako. Despedidak, kezka, beldurra, ez dakit, despedida, ez dakit Jon ikusten dugun aldaketa, desaldaketa datorrela bortizki. Bueno, baina hori ez da hain erreza, ez da, ja eginda dauden gauzak eginda daude eta konkistatzen diren espazioak ere konkistatzen dira. Behar bada ez da izango orain aurten bezala edo iaz bezala, baina uste dut aurten 6 bertso saio edo egon direla programatuta San Ferminetan. Nigo goratzen naiz Medialuna parkean egoten ginenean, eguzkipean, 40 lagunen aurrean. Zokoratuta erabat. Claro, eta bertso saio bakarra izaten zen festa guztitan, ez da? Ordua jendeak asmatuko duela bertso saioak antolatzen leku desberdinetan eta utziko diogula presentzia horri. Modu batera edo bestera, eginda dagona zaila da erabat desagertaraztea. Jon Maia, honintzen baita Julio Soto, soinu banda honekin, orain trikitilariak datozkigulako, despeditzeko ordua heldu da, nik uste gainera modurik onena daukagula, izan ere ordu batak izateko 4 minutu eskaz falta zaizkigu eskerrik asko gurean izateagatik. Honelaxe bukatuko dugu, lankideok, musika pixko bat ere bai irrintzi dorretik eta jarraian goaz gure lankide loitzunen nonden jakitera. San Ferminak dira eta nabari denez gure saio honetan entzuten ari garen musika mordoarekatik ez bakarrik gonbidaturiko kolaboratzaileen edo lagunen eskutik Fermin Valentzia entzun dugu, Marianitos Blai ere bai, lehen igaro dira gure paretik gu gonbidatu gabe, baina biztanda esan gabe doa gustura hartu ditugula trikitilarien topaketakoak eta orain badator Sanduzelai Peña, plazara. Saiatuko gara, haiek jotzen duten bitartean, gu gure elkarrizketa egiten erraza izanen ezten arren. Gainera, elkarrizketa honetan badaukagu konpromiso handi samarra. Kontua da, entzunen dugu pixka nola jotzen duten. Nola da, ezin baduzu haren kontra egintzazu bat berarekin, ez da, hobe hola, entzun ditugu musika jotzen, eta orain jaba da lasaiago. Badaukagu gurekin, joan den urtean ere, gurekin izan zen emakumea Nafarroako Unibertsitate Publikoko ikerlaria, Loizune Zuloaga zuzen ere. Egun onta ongi etorri, Loizune? Egunon, eskerrik asko zuen gonbidapenagatik. Ez horregatik. Kontua da, esaten ari ginen, iaz, zuri egindako elkarrizketarekin langa oso goian utzi zigun saio Alkaiza lankideak. Izan ere, Iruñeko udalak saritu egin zuen, berdintasunaren alorrean, jarduera onak, edabideetan, saritzeko sortu zituzten sari berezi horiekin, beraz langa oso goian dago. Bai, egia da gainean asko postu ninduen, saria, nire aldarrikapena ere egin behar dut, saria ebai erdia niretzako izan beharko litzatekela. Bai, baina pozik jaso nun berria, bai. Bai, eskertzekoa, bai saria, bai elkarrizketa, eta baita batez ere, zuek egindako ikerketa. Izan ere, iazko elkarrizketa horren oinarrian zegoen ikerketa bat, zuk eta beste ikerlari batek, frantzesek, ez da, egindako ikerketa San Ferminen inguruan. Hor, egintzen utena, ea ongi laburbiltzen dudan, bestela zuk zuzendu, egintzen utena izan zen alderatu San Ferminak, eta tamaina bereko beste hainbat festa, eta hor ikusi, eraso gehiago gertatzen diren Iruñean, ez diren gertatzen nola den kontua, ez da? Laburbiltzen aldugu horrela. Bai, hori izan zen abia puntua, batez ere dimentsionatu nahi genuen, eraso sexisten kopurua ea beste festekin alderatuz, esaten oizen moduan San Ferminetan bereziki kezkagarria zen ala ez. Alderaketa hori oso zaila da egitea, nola konparatu
bai, mota desberdinetako festak, egun desberdinak irauten dutenak, pertsona mota desberdinak erakartzen ditutenak, eta batez ere populazio kopurua, ez? Orduan, zen pixkat arakatzea. Ez da erraza, baina azaltzen aldi guzu ze metodologia erabili zenuten edo nola ponderatu zenuten hori guzia? Batez ere barne ministeritzari galdetu genionea posible zan estadistikak lortzea, eta bai eman zizkigun ea festa bakoitzeko zenbat salaketa hartu zituzten polizian. Eta horren arabera oinarrituz ikusi genuen San Ferminetako kasua ezela bereziki adierazgarria eta guztia gutxi gora bera parean zaudela. Eta zeintzu ziren beste festa horiek, bazuen Valentziako faia konparaziora, beste zenbait, bai, Malagako feria, El Pilar Zaragozan eta La Tomatina. Eta horiek guztiak alderatuta, ondorioztatu zenutena izan zen, Iruñekoa ez dela aparteko kasu bat, baizik eta batez besteko horretan gutxi gora bera badagoela. Orduan, zergatik dago Iruñetik kanpo sentsazioa, irudi hori, San Fermietan eraso gehiago gertatzen direla dioen irudi hori? Hori izan zen gure ikerketaren bigarren esparrua, bereziki guretzat garrantzitsuena, eta hor konturatu ginen Nafarroako gobernuak eta batez ere Nafarroan dauden talde feministek egindako lana urte eta urteetan zehar, hamarkadetan zehar, bere eraginkortasuna izan duela, batez ere salaketak egiterako orduan. Hemen sentsibilitate handiagoa dago salaketa bat ipintzeko kasu hauek ematen direnean. Orduan hori ikusi genuen aldaera, ez? Hemen bereziki sentsibilizazio handiagoa dagoela salaketak ipintzeko orduan. Guztiok dugu gogoan, garai batean, Iruñean, jite honetako erasoak izaten zirela, indarkeria sexista eta sexuala gertatzen zelarik, etzela publiko egiten, erakundetatik estali egin zela. Esan daiteke mugarri bat dela pasatzea horretatik salaketa publiko egitera eta gauzak ez tratatzea arazo pribatu bezala, baizik eta arazo publiko bezala? Noski, baina hau dator feminismoaren aldarrikapen handietatik, 60garren hamarkadatik, baina Nafarroan azkeneko urteetan bereziki landu den gauza bat da, bai talde feministen aldetik eta bai instituzioen konpromesu publikoaren aldetik, ez? Orduan baditugu nolabaiteko hito edo mugarri batzuk, ez? Hor dugu Nagore Lafatzen erailketa, nun mugimendua pixkat finkatzen hasi zan, La Manadarentzat guretzat ikusi genuen garrantzitsua izan dela nolabaiteko eztabaida publikoa egiteko, ez? Zer den onargarri eta zer den onargarri eztabaida publikoan garatzeko, eta hori ezinbestekoa izan zen, baina La Manadaren kasua gertatu zenean, sentsibilizazioa Nafarroan finkatua zegoen dagoeneko. Eta hori garrantzitsua da, aldaera egiteko. Jendeak pentsatzen du La Manadaren kasua hasiera izan zen, eta guztiz kontrakoa. Nik uste dut, helbidea, La Manadarekin gertatu zena, ez zela berdin gertatuko hemen izandako lanaren ondorioen gandik. Horixe bera zioen, badakizu nik sinisten dizut, izeneko liburu atera duela Samara Belte, Euskal Herriko Unibertsitateko ikerlariak, eta hartan horixe dio, ezta? Gauzak guziz bestelakoak izanen ziren, baldin eta hemen aurretik halako lana egin izan ez balitz. Atxiloketak berehala egin ziren, publiko egin zen gertaturikoa berehala, mobilizazioak, protestak berehala egin ziren, eta horrek narratiba aldatu egiten du, ezta? Zaildu egiten du, edabide handietatik egitea beste narratiba bat, hori, errugabetzailea edo bestelakoa, ezta? Gogoratzen dut, eta argi eta garbi gainera 2015, hau da urte bat lehenago, udaletxeko plazan manifestazio ikaragarriak egon zirela beste kasu bat salatzen. Bai. Orduan, alde horretatik hemendik aurrera dugun lana zein da, nik uste dut eztabaida finkatzea, garatzea, sakontzea, hau ez dagun batetik bestera ematen den aldakuntza, baina ni pertsonalki nahiko pozik nago eztabaida publikoa naiz eta gogorra den, nola ari den. Kokatu den, ez da? Bai, kokatu da eta batez ere pentsamoldea aldatzen hasi da. Eta nik uste dut gainera kokatu dela indarrez konparaziora, desaldaketa izan dugu, Iruñeko udaletxean, alkateak atzera egin du, hainbat gaitan, baina honetaz galdetu zioten, eta esan zuen, hemen, honi dagokionez,
indarkeria sexistari eta erasoi dagokionez bide beretik segituko duela. Bueno, badakigu, ni agenda publikoa eta politikoa batez ere nola eraikitzen den asko ikertu dut, eta badakit hemendik nolabaiteko interes politikoak atzean daudela beti ere, ez dut beste aldera begiratuko, alde horretatik, nola egingo dute orain atzera gai honetan bereziki Iruñan, ez dakit, estatu mailan beste lekuetan egoera hori aurre egiteko egoera dagonez, baina ni uste dut Iruñan ezin dutela atzera egin publikoki oso gaizki aterako liratekelako. Gero, orain estatu aipatu duzu, eta gogoan ukiko dugu guziok bere garaian, talde eraso larri horren kontura, Espainiako zenbait talde feministak deitu zutela Sanfermietara ez joatera. Eta hemendik erantzun zitzaien, hori etzela bidea, eta gogoan dut Samara Belteren liburuan Amaia Zufiak bilgune feministakoak dioela, ez kontua ez da atzera egitea. Kontua da aurrera egitea eta plazak, tabernak, aisialdia, gune guziak geure egitea, geure emakumezkoek eta feministek bere egitea, ez da? Noski, eta estrategia nik uste dut hori izan behar da talde ikuspegi feministaren aldetik, ez? Emakumeok kalea bizi nahi dugu, kalea berreskuratu nahi dugu eta kalean gure bizitza egin nahi dugu. Orduan, alde horretatik noski ez da Sanferminetara ez etortzea, baizik eta Sanferminak behar bezala disfrutatzea. Ederki, Loizune Zuloaga plazera izan da zurekin solasean aritzea, ez dut uste aurten saria emanen degutenik, udaletxe berritik eta, baina gure saria baduzu, edo bintzat gure eskerrona baduzu, asko eskertzen dizugu. Venga, hurrengo bat arte, agur. Aio, bai. Eta guk aurrera segituko dugu bestelakoekin, indikatibo bat eskatuko dugu, izan ere berriro dauzkagu Marianitos Blai taldeko kidea gure esan bezala, azkar demonio mugitu dira Marianitos Blai taldeko kidea, dagoeneko holtzan dauzkagu atzera bueltan, eta jotzeko prest, esan bezala, gaur gaueko 11etan joko dute Errekoleten plazan, Herri Sanferminen gunean, bigarren kanta hau zein izanen da, zer entzunen dugu? Herri hontan izeneko kantua bada, eman egurra nahi duzuelarik? Atera ziren maitasunez motxila bete bezarka tu genituen herri hontan atzerrian edo espetxean distantzia mendekua guk bezarka duko ditugu herri hontan atzerrian edo espetxean distantzia mendekua guk bezarka duko ditugu herri hontan herri hontan
Esan bezala gaurko lasterkaldia 2 minuto eta 12 segunduko esprina izan da, entzierroko 800 metro hoiek betetzerako orduan. Jose Eskolarreko zezenek azkar bizian egin dute, ziztu bizian egin dute gaurko lasterkaldia. Anaituak hasi dute lasterketa, hortxe idiak azkar irten dira Santo Domingotik, baino estafetako bukaera partean lutzatu eginda taldea, apurtu inkluso, bi zezen atzekaldean geratu bai dira, eta hortxe izan ditugu eguneko lasterkaldi luzeenak behintzat eta politenak, naiz eta gaur estafeta Santo Domingo ematen zuen, korridorek bat 2-3 pauso ematen zituzten zezenen aurrean, eta segituan kendu behar zituzten, alboratu behar ziren, izan ere gaurko abiadura, izugarrizkoa izan da 2 minutu eta 12 segunduko denbora, aurtengo errekorra, eta olako entzierro azkarrak gertatzen diren guztietan bezala, gaurko zaurituak ez dira adarkatuak, baizik eta kolpeak izan dituztenak. Batek, ingeles batek txorkatila apurtu du, eta jarraian goizean bertan operatu egin dute, eta beste estatu batuar batek, kolpe handia zeukan ere bai, eskuineko besoan. Oiek gaurko zaurituak eta gaurko protagonistetako bat ere bai, gurean daukagu, entzierroko korridore daukagu, Santo Domingo aldapan, Joanes Azurmendi, egunon, eta eskerrik asko gurekin izategatik. Kaixo egunon, da eskerrik asko zuei. Bueno, esaten genuen, estafeta Santo Domingo ematen zuela gaur, Santo Domingo nere bai, ziztu bizian arrapaladan pasa dira Eskolarrekoa gaur. Bai, Santo Domingo, bueno, aurreko 2 egunetan bezala ere, idiak aurretik, idiak oso azkarrak aurtengoak, eta, bueno, zezena pixkat behiratzen, baina, bueno, adarkadarik sartu gabe, eta, bueno, eraso gehiagin gabe, nahiko lasaia entzierroa, azkarra, baina lasaia, bintzat zauriturik gabe. Esan behar nizun, esan duzu zezenetako bat fijatzen ari zela, justo ezkerreko paretaren aldean, zezen batek egin ditu imintzio batzuk, ez dakit horreztuk zure burua ikusi duzun, edo non zeuden zu gaur? Bai, nizazki ezkerraldeera baztertu naiz, eta horrek burua sartzen zuelako izan dut aukera zezena ikusteko, ze bestela aurretik 5 idizi joazen da idiak besterik ez ditut ikusi, baina, bueno, bai, bintzat hor burua sartzen zuen horren burua ikusi dugu, eta, bueno, ikusi ditugu zezenak atzeti bada ere, bueno, bada zerbait. Bai. Idiena urten izaten ari da ikaragarria, esprintarrak dira, idiak. Bai, urtetik urtera gehiago entrenatzen dituzte idiak, eta, bueno, zezenak ere, eta horren eraginez, entzierroak azkarrak, eta garbiagoak, eta, bueno, baditu bere alde honak eta txarrak. Txarrak zein, adarraetan korrika egiteko aukerarik ez duzutela? Hori da, gustatzen zaigu azkenean zezenak ikustea, zezenaren aurrean jartzea, eta idi guztiak aurretik joaten badira, zaila izaten da hori ez badatartea irekitzen. Eta, bueno, aurtengoak hola suertatzen ari dira, behintzat Santo Domingon, eta, bueno, egunen batean sortea dugun da zezen batzuk aurretik ateratzen diren. Santo Domingon korritzen duzula aipatu duzu, Joanes. Guri gustatzen zaigu eta askotan komentatu dugu zenbait lankideon artean, Santo Domingon ikusten den irudia, hainbat eta hainbat korridorek gazte zaudetelako, iruindarrak, hortxe, badakitzu eta zure lagun askok, lan polita egin duzute, hain zuzen jendea animatzen, ez, korrika egitera? Bai, duela urte batzuk, kezkatuak zeuden zarrak, ikusten zutelako ez zegoela gazterik aldapan, eta esaten zuten, nun daude gaztean, noiz etorriko dira, eta, bueno, hasi ginen batzuk korrika egiten, hasian jendeak ez zuen Santo Domingon korrika egin nahi, ezakit zailagoa delako edo azkarragoa delako, zezenak hain gertu ez dituzulako ikusten, baina, bueno, jende hasi zen muturra sartzen, probatzen, eta gustatu zitzaion, da, bueno, pixkanaka, elkartu gara gazte talde bat. Nola egiten duzu fitxaketa lana gauetan, San Ferminetako gauetan, holan belarria berotzen diozue bat, etorri bihar gurekin, etorri! Bai, horrelakoetan izaten da, hau ez da bilerarik ez da egiten, hau adosteko, eta bai, hori parrandan, edo urtean zehar ere, entzierroari buruz izketan hasten garenan, hola suertatzen da gazteak elkartzea eta jende elkartzea bai. Santo Domingon giro polita daukazutela aipatu diguzu, baina gaurkoan giro politik ez da izan Santo Domingon, gaur bestelako entzierro bat pairatu behar izan duzutelako, ez da? Zer gertatu da gaur, iaia zezenak pasatzen ziren bitartean horre Santo Domingon? Bai, zezenak pasa bezain laster, beste kontraentzierro bat izan da, eta bi hankako zezen batzuk agertu dira hor, eta, bueno, lagun batzuk, entzierroko lagun batzuk, lehenengo bat hartu dute, ez dugu jakin zergatik. Esango dugu udaltzainak salto egin dutela, gainera kalez jantzitako udaltzainak ziren. Kalez jantzitako udaltzainak, eta, bueno, uniformez jantzitakoak ere, denetarik. Eta, bueno, hartu dute lagun bat, eta, bueno, identifikatzeko esan diote, ez genekien zergatik, galdetu zaie, eta gaizki modu txarren antzun digute, batzuk bulkatu dute jendea,
eta orduan jendea basi da erantzuten ea zergatik jarrera horiek, eta bueno, azkenean udaltzainak ukabilkada bat eman dio guretako lagun bati, entzierroko korrikalari bati, lurrera bota dute, porrak ateratzen hasi dira, eta bueno, beste 2 pertsona hartu dituzte, udaletxean sartu, isunak jarrizkete, identifikazioak, rezetak, eta dena ez dakigu zergatik izan den, ez dakit argitu beharko dute. Entzun dugu izan daitekela, ikurriña sartu zudelako udal plazan, hori lehenengo hartu dutena. Hori, bai, lehendabiziko informazioen arabera, horretarako identifikatu nahi zutela, esan omen du udaltzaingoak. Hori da, ematen du horretarako zela, baina ez diote argi esan ez berari, ez guri, ez inorri, eta orduan ez genuen ez zer ulertzen, bueno, hasi gara galdezka eta modu txarrean erantzun dute, bortizki eta persona bat lurrean, ambulantzia eskatzen, eta ez da kasorik ere, satirau, ikusi dugunean denek ukabilka batez bota duela lurrera, eta bueno, salatu nahi dugu ekintza hau, eta oso desadostasun osoa dugu honekiko, eta bueno, pues ez dakit zer egingo dugun edo baina salatu behar dago, ez da normala izan. Tamalez gaurko entzierroak zauritu gehiago utzi ditu postentzierro horretan, ez? Jose Eskolarreko zezenek arrisku gutxiago eduki dute, ez da? Bai, hala izan da. Entzierroa garbia izan da, baina gero kontraentzierro hori agertu denean udaltzainak eta oso arriskutsua izan da, bai. Batzuk atzera egin dugulako, ze horre gelditu izan bagina, ez dakitze gertatuko zen. Jendeak atzera egin du eta ongi erreakzionatu gulako. Bestela, Euskalo ze gertatuko zenan, bai. Haserrean abaria Santo Domingo aldapanea giroa baretzen den, giroa ere bai argitzen den eta argitzen den zer gertatu den horrekin, bihar Jandiarrak, Joanes, ez dakit horrek bestelako beldur bat ere bai pizten dizun. Bueno, Jandiak entzierro azkarrak egite dituzte, azken urtetan ez dakit rekorra, baina rekorretik hurbil-ibili dira. Bat geratu denean Jandiakoak ere arriskutsuak direla kutsi dute, azken hildakoa haiek eragin zuten. Eta, bueno, ikusiko da, edozein gauza gerta daiteke entzierrotan. Bueno, bihar radiadi ikusiko dugu Santo Domingo aldapanea, Joanes ikusten dugun beren blusoi beltzarekin hortxe korrika. Eskerrik asko Joanes Asonoendik gurekin izategatik Euskal Herri Irratian eta Xaloa Telebistan. Zorte hon, gozatu San Fermietaz eta lanaz ere bai, bale? Eskerrik asko gurean izategatik. Eskerrik asko zuei. Eta honela bukatugu entzierroaren kronika eta kontakizuna lankideok, seinalea irrintzidorrera bueltatuko dugu, musika pizko bat eta jarraian eduki gehiago hemen, Oplazatik zuzenean. Ze gustora gabiltzan, naiz eta eguraldia oso lagunez izan, festa kontatzen bertatik bertara Euskaldunon hiri buruzagiko bihotzetik, Oplazatik, Iruñerrira. Batetik irratiaren bidez, Euskal Herri irratiaren bidez, bestetik telebiztaren bitartez. Hor baitauzkagu gure aitzinean Xaloa Telebistako kamerak. Gure gaurko saioa amaitzeko lusuzko gonbidatu bat etxe honetako kolaboratzaile historikoa, Aritz Ibanez jauna, egunon edo guerrion. Bueno, lehendabiziko eztabaida eduki dugu mikrofonoak zabaldu aurretik, eztabaida ez solasaldia, desadostasuna ez baitzen gure artean, gerrikoan nola jarri. Ez gara jarri oso modu kasta puristan. Kontuazen zer den erosoagoa, ezta? Beharren arabera, esanen nuke. Galtza erortzen baldin bazaizu, alik eta astuen, eta orduan nik galtzak pixka zabalditu denean jartzen ditut flekoak motz, xamar. Motz, nik gauza bere egin dut argaldu bai naiz azken urteotan, eta bai, hori bere egin dut pixa pilotarien modura. Gero, kontua da, luze uzten baduzu arrisko hainbat daudela. Bai, aurrekoan gainera, bueno, Iruñeko egunkari batean olako artikulu bat zetorren. Txusiribarrenek, irrationetako entzule fin batek idazten zuen. Hori, gerriko luzeak izan dezaken fregona efektua esate baterako ostatuetako komunetan. Bai, baina gero kotxean zorabioa ekiditeko lur toma edo zain nola dituko geniokeen, ez da, jendea esertzen da, gidatzeko, iztendu atea, autokoa, ibilgailukoa, eta hor geratzen da errepidearen kontra, zera, ez? Gerriko puska bat. Gerriko puska, bai, azken muturra, bueno, hori ere onuragarria izan daiteke. Batematek pentsatuko du, baina hauek zertaz ari dira, zergatik ari da Aritz Ibanez horretaz, bueno, Aritz Ibanez halako tradizio kontuetan, jazkera kontuetan eta aditua badela esan dezakegu, duguna dantzataldeko kidea, udal dantzataldeko kidea, eta kidea baino gehiago koordinatzailea esan genezake, zait, kargua izen horrekin existitzen den edo nola den kontua?
Bueno, ez dakit kargurik dudan ere, edo ez dakit nola esan nioke, baina bai, bueno, gutxe gara bera kudeaketan edo bai. Bueno, beraz, badakizu, gerriko ez eta bestelako ez. Bueno. Gaur gonbidatu dugu ez gerriko ez hitz egiteko, baizik eta arratsaldean dugun hau dantza taldeak eginen duen emanaldiaz mintzatzeko. Arratsaldeko 7etan izanen da, non? Sarasateko pasalekuan. Eta zer egiteko asmoa? Bueno, horre normalean guk ustailaren 7 eta 14ean orain dantzatzen ditugu Iruñeko San Ferminetarako espreski prestatutako dantzak, eta beraz esan genuen bederatzean beste errepertorio bat eginen genuela lehenego gure buruak esaspertzeko. Eta ordan jendeak ere beste dantza batzuk ikusi alizateko, beraz Bizkaik... Tuerkin eta horrela, Ez, horrendik ez... Txiste merkea egan zebilen gure artean norbaitek egin bartzuen, eta nire egokitu zait, ez da gustatzen zaidalako. Esan nahi dut, ez Nafarroko dantzak, baizik eta Bizkaikoak, eta beraz eginen dugu Semeingo ezpata dantza, gero Durangaldeko... Makina Semeingoa. Hori da. Durangaldeko dantzeriantzako dantza guziak, eta gero soka dantza, ondotik dantzatzen den soka dantza, eta orduan jendeak izanen du aukera ondoko hori fandango eta harina-harinan, baita soka dantzan ere bat egiteko hori da. Izan ere, soka dantza berpizkunde bat izaten ari da, gure artean azken urteotan, ez da? Bai, egia da, bueno, ari direla, ez agian Iruñan bakarrik, Euskal Herri osoan agian berriz itzuli zaigu dantza horrek izan dezaken zentzu simbolikoaren zentzua hain zuzen ere, edo kohesio indar hori, eta agian, horren beharrean gaude, edo agian horregatik. Bueno, atzera begira ere jarriko dugu, izan ere dugun hau dantza taldeak badu protagonismo handia gure festa hauetan, eta protagonismo horretan lehendabiziko esku hartzea edo izaten da Foruen plazan egiten duzuen emanaldia. Aitortuko dizut, irratian lanean ari naizenetik, ez du dala ikusi Foruen plazan gertatzen dena ibiltzen garelako, eta astirik ez daukagulako Foruen plazara hurbiltzeko garai batean familiarekin, aitarekin eta urtero hurbiltzen ginen, eta jendetza elkartzen zen, publiko aldetik eta nola da kontua? Nik esan nuke azken urte hauetan gero eta nire irudipena da, egia da urten izugarrizko beroa eta eguzki kolpea biltzeko arriskua bat zela, eta agian horregatik jende gutxi xamar iruditu zitzaidan eri bildu zela Foru plaza horretan, itzalgunetan eta hor... Egia da eguzkipean, ez dela... Ez da izan gradu genitu, baina 30 goiti bai. Aurrekoan lagun batekin aipatzen genuen, ez dakit, posible litzateken eta hemendik nahi duenak ardezala mezua, agian izan zitekela pixka gerturatzea eta beste plaza bat aukeratzea, esate baterako ezakit ustailaren 6an oso posible ote den, baina Gazteluko plazan, por ejemplo, garbituko balitz eta borondatea balego, nik uste egiten alko litzatekela, Foruen plazan egiten den gauz hori bera erdigunera karritan ikuste behintzat beste zerbait izan zitekela, ez? Bai, nik uste dute nahiko periferian geratu zegula Foruen plaza, behintzat molde honetako ekitaldi baterako kontzertuak egiteko, eta San Fermi hori da, bai. Bueno, gero beste eskuartze garrantzitsu bat, dugun udal taldearena, hor prozesioan egiten duzuena, noizbait esan dugu The Walking Dancer, egiten duzula, egun horretan, zer urteetan izan zen duela, 2 urte edo 3, egin zuten bideoa San Fermiei buruz, eta ora saltzen zinen lehen plano bat, prozesiokoa buelta ematen txikle batekin zurbil, zuzaren guapo eta dotorearekin, Aritz? Nik uste txikle hori izan zela nere gosaria, egun. Baliteke. The Walking Dancer, zorbi totala. Aurten ere nahiko The Walking Dancer egia esan, lo pixkat egin nuen, baina ezaki gertatzen ari zen San Fermin hauetan beti esnatzen naizela alarma jarria dudan ordu hori, baino ordu terdi lehenago, eta gero kosta egiten zait gero lo egitea, eta berez 5-6 ordu egiteko denbora hartua nuen, eta 4 ordu egin nituen lo, eta kosta zitzaidan gero siesta, eta horrekin, 11 eta siestarekin, lortzen dugu pixka bat buelta ematea. Ze moduz bizi izan zenuten prozesioa, hor txaloak eta oiuak ibilbide osoan, une berezia Kuria kalekoa, nola bizi izan zenuten lehen lerroan? Bai, hor Kuria kale horretan, kasik urterokoa, azken 4 urte hauetan lasaiago izan da, baina beti egoten da tentsio bat, iruditzen zait, gainera prozesioak ere baduela, funtzio hori, zinegotziak zure parean dituztunean, baina egia da, une, tentsoak direla, urduritasuna beti
ez dakit, hor, merkadere inguruan gaudenean kuria igotzerako, hola, arnaz hartzen dugu eta bueno, ia, goraino eta gero ikusiko hori da. Ederki, beste kontu bat, uztailaren 6an iritsi zitzaigun beste albiste bat, zube gainekoa lesakan emakumezkoek ere dantza egin zutela. Halakorik jite horrelako mugimendurik gure bazter hauetan posible beharrezko ikusten duzu? Beharrezko eta normal eta natural iruditzen zait. Bueno, egia da lesakakoa nahiko modu naturalean heldu dela, baina berandu, beste toki batzuetan lehenagotik hasiak ziren. Eta hemen, bueno, esate baterako guk, neskak eta mutilak, dantzariak elkarrekin dantzatzen dugu uztailaren 7an eta 14ean, eta gero Iruñeko gainontzeko dantza taldeak bakoitza bere erritmoan eta bere, ezakin nola esan, bere programazioarekin edo ari gara poliki-poliki buelta ematen, ez? Nik esanen nuke gizarteko gainontzeko alorretan bezala dantza taldeetan antzerako. Ederki, beti bezala plazerra izan da zurekin solasean aritzea, Ibañez jauna, gogora ekarriko dugu, emanaldia izanen dela? Gaur arratsaldeko 7an, Sarasateko pasealekuan, ia ez duen euririk egiten. Alabedi, iragarpenen arabera, eguerditik aurrera, ateri izan beharko genuke eguraldia. Iritsi zaigu, aio esateko tenorea. Bai, badakit, Aritz Pascual jauna. Ez mozera, benekan, telefonoan segundero eta guzti, neukan erlojua jarrita. Oraintxe daukagu minutu bat eta 6 segundu bost. Loitzune etorri daia eta bermutartzera joan nahi du. Baina Loitzune... Horretarako etorri naiz moztera. Loitzune, moztera etorri naiz. Baina, ez zaude zaldiko maldikon berriro? Aurkeztu zaitu tiru bider eta iruotan zaldiko maldikon. Katakarraken eskatu dut potea eta zaldikon pintxoa, orduan... Baina orain zaldiko maldiko arazoaz, ez? Bai, noski. Loitzune, zaldiko maldiko... Amatria. Hor utziko dugu kontua, beti bezala plazerra izan da, bihar gehiago, taldela hobeto, baina zaila izanen da. Espero gu eguzkia. Eguraldia bai. Maze saio puska egin dugu. Kompletoa. Osoiko. Entzuleok, ikusentzuleok, bihar arte San Fermintza berriro ere gostatzeko parada izanen baituzue, eguerdiko 12etatik ordu 2etara, herri San Ferminen gunetik, o plazatik, zuzenean, ongi bizi!